batek entretenitzeaz gain zer pentsa ere eman behar digulako, hori horrela da, eta horretarako gairik ez da falta, baina besteak beste kaletik goazela ikusi nahi izaten ez ditugun horiek ikusteko balio dezake zinemak. Etxerik ez dutenak homelessak esaterako. Helburu horixe du, egoera kezkagarri horretan bizi direnei ikusgarritasun ematea, Homeless Film Festivalek inklusioa lortzeko borrokan, hauxe bideetako bat. Atzo abiatu zuen Bilbon bizitegi elkarteak, ondorengo asteetan etxerik gabekoak, pantailera eramateaz gain, etxegabei eurei ahotsa eman eta aktore lanetan ere jarriko dituzte. Bizitegi elkartekoa da Garazi Ojanguren, gurekin daukako, Garazi egunon. Egunon. Horregatu dugu, atzo Bilboko Golem zinemetan izan zela hasierakoa, Los Indeseables pelikularen emanaldiarekin. Zer moduz eman diozue hasiera, Garazi? Hori da, atzo eman genion 9. edizioari hasiera, eta Los Indeseables pelikula eman genuen atzo Alondigako zinean, eta gai potentearekin hasi ginen atzo, gaur egun bebai bizi dugun gentrifikazioaren afera hori, afera horretara hurbildu ginen atzo, eta hurrengo asteazken eta ostegunean jarraituko dugu antzerkiarekin eta film laburrekin. Eta 21ean beste film batekin amaituko dugu aurtengo 9. edizioa. Esan dezakegu Garazi antzerki horretan egon daitekela muinetako bat, asteazkenean da ostegunean esan diguzu antzerki izango delako, hartatz izango da behintzat, Debajo del Puente antzezlana edo Ibarreko Landako ikasleen dantza ikuskizuna izango da, ezta? El Paraíso de los Rotos antzezlana. Hori da, azaroaren 13an asteazkenean antzerkiaren eguna izango da, bai goizean eta bai arratsaldean. Goizean, biztegiren bi antzerki taldeek parte hartuko dute, Kuskurrume eta zenbatu antzerki taldeek, eta baita Ibarreko Landaren dantza txikitxo bat edukiko dugu, eta arratsaldean Iruñatik etorriko dira Parena antzerki taldea, eta beraiek eskainiko digute El Paraíso de los Rotos antzeslana. Eta ostegunean jada azaroaren 14an film laburren eguna izango da. Bizitegi elkarteak sekulako lana egiten du festival honetan, eta niri kanpotik behintzat Garazi aitortu egingo dizut, interesgarrinetako iruditu zaidana, proiektatzen diren lanetan, errealitate hori islatu egiten da, baina eurak ere nola protagonista bihurtzen diren. Eurak ere aktore bihurtzen direla. Bai, eta ez bakarrik aktore. Jaialdi honen balio garrantzitsuena da, etxerik gabeko pertsonak beraiek edo bazterketa egoeran dauden pertsonak beraiek direla prozesu guztiaren parte, ez? Ez bakarrik antzesle, baizik eta laburmetraiak adibidez aukeratzen, epaimailean beraiek daude, laburmetraioiek grabatzen, montatzen, hau da, prozesu guztiaren protagonistak beraiek izaten dira. Orduan, hori da balio garrantzitsuena jaialdi honetan. Kuriosia bezala Garazi, aktore lanetan aritzen direnean, etxerik gabeko pertsona baten bizitza interpretatzen dute? Bai. Bi antzerki talde ditugu, Kuskurrum eta zenbatu, batez ere zenbatu, baina baita Kuskurrumek ere, gai sozial ezberdinak jorratzen dituzte, ez? Orduan, etxerik gabeko pertsonen egoera, genero indarkeria, egoera ezberdinak antzesten dituzte, batez ere horiek salatzeko asmoz, bai. Urte hurren potolo bat ere bai, 25 urte beteta, eta ibilbide hori laburbiltzea pentsatzen du lan erraza ere etzela izango, baina gonbidapen ere bai erakusketara hurbiltzeko ez da Garazi? Hori da, 25 urte bete ditu Kuskurrum antzerki taldeak, eta 25 urte hauetan egin dituzten antzeslan ezberdinen zatiak nahastu dituzte antzeslan batean, eta esan dudan salaketa horrez gain, egia da, antzerkiak ere etxerik gabeko pertsona eta bazterketa egoeran dauden pertsonen osasun mentalaren onurarako, beraien onura kognitiboa lortzeko ere erabiltzen dela antzerkia, ez? Arreta mantentzeko, memoria lantzeko, eta hainbat, eta barretarako. Ikusgarritasuna lortzea dela esan dugu helburua askotan, eurak kalean bizi direnak aitortzen dute, nola jende askok begirada ere kendu egiten dioten, ez dutela errealitate hori ikusi nahi. Zinema jaialdi honetara hurbiltzen direnak, Garazi, badoaz ariketa hori egitera? Nik uste dut baietz. Egia da, zinema mota edo gai honetara hurbiltzen diren pertsonek ja badutela hor barruan interes bereziren bat, ez?
azkenean guk karteldegietan karteldegietan ikusten ditugun antzeslan, pelikulak, etxerik gabeko pertsonen inguruan direnean, ez dakit denoi atentzio berdina deitzen diguten, ez? Orduan nik esango nuke baiet. Jaialdira hurbiltzen diren pertsona hauek badutela jara punto hori, ez? Bai. Garazio Janguren, eskerrik asko tarte bate egiteagatik, badakigu gainera zuk ikusentzunezko munduarekin lotura daukazula, hori hereditarioa ere kutsatzen den zerbait bada. Besarka estu bat eta badakizu non gauden behar duzuen erako, ez sorteon? Mila esker guztioi, egunon. Aio, 4 minutu goizeko amaiketarako, Joseba Maite eta Ner, asteburu zoragarria izan dezazula, pixka bat deskonektatu, Valentzia estatu batuak eta aste benetan intensua izan dugulako, aktualitateak alare beste titular batzuk ere utzi dizkigut, Eusko Legebiltzarrera begirasiko gara, ez da irati? Bai, bertan minutu gehien hartu dituen gaia, aurrekontu proiektu